www.radiogorgia.info. Ofizialtasunerako proposamena kaleratu du kontseiluak eta lege berri bat eskatu du Nafarroko Parlamentuan. Paul Bilbaok eta Jose Raolanok lege proposamena aurkeztu dute Nafarroko Parlamentuan euskararen lege berri bat idazteko asmoz sortutako batzorde berezian. Kontseiluaren esanetan, hizkuntza eskubideak bermatu eta euskararen ofizialtasuna lurralde osora hedatuko duen arau berri bat adostu behar dute alderdi politikoek. Lege berri bat idatziko bada, herritarrak erdigunera jarri behar direla. Alegia, etxe honetan, hemengo parlamentarioek erabakiko dute lege honen bidez, herritarrei zein eskubidea aitortuko zaion. Zein hizkuntza eskubidea aitortuko zaion. Baina iruditzen zaigu, oso garrantzitsua, parlamentarioi jakinaraztea, Nafarroa osoan, badirela euskaraz bizi nahi duten milaka herritar. Eta herritar horiek guztiek badagatela eskubide euskaraz bizitzeko. Eta beraz, lege berri horrek herritar horiek guztiei euskaraz bizitzeko eskubidea aitortu behar diela. Eta gaur egun antolamendu juridikoen arabera, modu bakarra da ofizialtasuna Nafarroa osora hedatzea eta gaur egungo zonifikazioa gainditzea. Beraz, proposamenaren oinarri-oinarrian dago hizkuntzaren estatus ofiziala eta administrazioak eta erakunde publikoek neurri efektiboak hartu beharko dituzte herritarren hizkuntz eskubide horiek bermatzeko. Lege integrala bat behar dugula Nafarroarako. Guk aztertu ditugu estatuko beste hizkuntza legeak, esan dute Valentzia, Katalunia, Balear Uartea, Galizia, EAE, eta bartu gara Nafarroakoa dela ahulena. Nafarroako legea gehien bat da gogorarazteko ze eskubide ez den aitortzen, alegia, eremu mistuan eta eremu euskaldunean. Gure ustez, lege berri batek hitz egin beharko du hezkuntzaz, hitz egin beharko du sozioekonomiaz, hitz egin beharko du kulturaz, hitz egin beharko du edabidez, alegia, azkenin finean, hizkuntza zeo zer transversala da gure bizitzan, eta gure ustez, orain, legea ausarta egin behar da, eremu guztiak kontuan hartuko dituena. Eta gero, ofizialtasunaren printzipioari lotuta, lege berriak ofizialtasunaren ondorioak kontuan hartu beharko ditu. Alegia, euskaraz bizi nahi duen herritar horrek eskubidea aitortua izan behar duela, Nafarroako edozein herritan, baina edozein jardun, euskaraz edozein jardunek balio juridikoa izan behar duela, herritarrak bere harremanak administrazioekin dituen harremanak euskaraz egiteko aukera izan behar duela, eta horrek guztiari erantzuteko administrazioak neurriak hartu behar dituela. Alegia, kontu ez da bakarrik eskubidea aitortzea. Gero, administrazioak beharrezko aldaketak egin beharko ditu eskubidoiek bermatzeko. Kontseiluaren lege proposamenak tokian tokiko errealitate soziolinguistikoarekiko errespetua eta progresibotasuna hartzen ditu kontuan, baina hala ere, proposamen honek ez du Nafarroako alderdi guztien babesa jasoko. Zergatik, zein arazo dagoen, Nafar guztiei eskubide berdinak aitortzeko, ez dugu erantzunik izan. Ni inork ez dit, alegia, ofizialtasunaren kontra dauden horiek, edo ofizialtasunaren inguruan hainbat traba ikusten duten horiek, ez hitz egiten dute askatasuna, borondatea, eta inork ez dit esan zein arazo dagoen, zein arrazoi dagoen gaur egun Nafarroan herritar guztiei eskubide berdinak aitortzeko. Horrek eskatzen gaitu, azken finean, jakin dakigu 26 boska behar direla lege berri bat onartzeko, eta zalantzarik ez, kezkatzen gaitu, baina guk ere esan dugu, aldaketaren legegintzaldian ari bagara, euskara nahi dugun aldaketa da, herritar guztiei aitortuko dien lege berri bat abian jartzea, bestela ez aldaketa. Puntu honetan, Paul Bilbaok eta kontseilua osatzen duten eragileek behar-beharrezkoa ikusten dute Iruñan urriaren 27an eginen den ofizialtasunaren aldeko mobilizazioan parte hartzea. Orain herritarron garaia da. Egia da guk herritarrak kontuan hartu dugu legea prestatzeko, beraiekin hitz egin dugu, euskara bizi nahi duten herritarrekin egon gara, Barainainen, Lizarran, Tuteran, alegia Nafarro osoan ibili gara beraien ekarpena jasotzen, baina orain indar erakustaldi bat egin behar dugu parlamentutik kanpo, hemengo parlamentarioek ikusi izaten benetan badagola herrigogo indartsu bat eta herriak eskatzen diela legea aldatzeko, justizia egiteko.